hemen dago urrengo zati bat. A ber, funtzio bat deribagarri denean, aurreko ariketetan egin dituzu, kalkulatu funtzio konkretu bat adibidez hauz esan azkenengo ariketa egin behar zena, bere deribatua -2 puntuan, -1 puntuan, 0 puntuan, eta zinen kalkulatzen, eta kalkulatu azpadago berindotzo, emoten zuen, -6, -lau, -2, 0, 2, lau, 6. Eta holan, puntu gehiago ipintzen baditu gamen, balio gehiago urtengo ziren. Orduan, f funtzio hau, puntu bakoitzean dauko bere derivatuaren balioa. Balio horiek, hemen daut ditugunak, markatzen baditugu grafiko baten, hau da, f' minus b, minus 6 denez, gero, minus bat, minus lau, parkatu, minus lau, berago, egoko tau, kokatzeko ondo, holanik. f0 minus b, f bat 0, f b, f' b, parkatu, f' iru, lau, f' lau, 6, eta holan jartzen baditugu, emoten dau, lortzen duguna dala zuzen bat. Eta gena, zuzen honen ekuazioa da, hauxe, i berdin 2x ken bi. Orduan, emoten dau, puntu bakoitzeko derivatuarekin aldugula osatu funtzio bat, eta funtzio horren adierazpena, hemen daukaguna dela, hauxe. Hori, alba da egin, egin duguna izan da sortu funtzio barri bat. Eta funtzio barri hori, guretzako izango da, aurreko funtzioaren derivatua eta holanik adieraziko dugu. Orduan, hau da grafikoki zelan aldugun egin funtzio bat. Baina, zein da bere adierazpen analitikoa? Zelan egin behar dugu adierazpen analitikoa? Egingo dugu jarraituz funtzioaren deribagarritasunaren azterketa, hau da. Deribagarri izateko puntu konkretu baten funtzioa, hau da, f'A existitzeko limitea h0 danean fa gehi h ken fa zati h egin behar denez, eta a izan da puntu konkretu bat, hemen haren ordez ipinita hori eta kalkulatu derivatua, egingo duguna izango da ez ipini balio konkretu bat haren ordez, baiz eta erabili a. Eta orduan, prozeso guztia baliogarria izango da edo zein a izan da. Orduan, emaitzan agertuko dana, gero izango da f'A, urtengo dau, gero ikusiko dugu, eta karo, hemen daukaguna izango da funtzioaren adierazpen analitikoa. Orduan, jungo gara betiko bidea, fa kalkulatuz, fa izango da haren ordez ipintzea, hau da, a berbi ken bi a, fa gehi h izango da, a gehi h berbi ken bi bider a gehi h, hause berriro, lehengo bezala, garatu, akarratu, gehi bi a h, gehi h karratu, ken bi a, ken bi h, eta hause dana, lehengo bezala, kokatu, hementxe limite horretan, bai? Mugituko tau lekuz pizkat, leku egiteko, elkartu, txikitu, eta holanik leku gehiago daukagu. Orduan, limitea, h0 danean, goian ipiniko dugu, fa gehi h, ordenatu ingote, h karratu, gehi bi a
H ken bi H gehi A karratu ken bi A. Hori da FA gehi H-rena. Ken FA, eta FA da A karratu ken bi A. Lehen bezala, H barik dagoena desagertzen da. Hau da, A karratu ken bi A eta A karratu ken bi A desagertzen dira. Orain, goian, biderke komuna ateratzen dugu H, fijaten bazara da, prozeso bardina, H biderke komuna, H gehi bi A ken bi, zati H. Berriro H simplifikatzen da, eta orduan geratzen da, limite H0 donean, H gehi bi A ken bi, eta hauze da, bi A ken bi. Orduan, lortu dugu F'(A) dala bi A ken bi. Hori A edo zein izan da. Orduan, hemen ikaditziko dugu X ipintzen badugu haren ordez, F'X izango da bi X ken bi. Eta holan lortu dugu X karratu ken bi Xen deribatua edo zein puntutan. Hau da, funtzio barria. Hau da, F'ren funtzio deribatua. Eta F' adieraziko dugu. Vale? Printzipioz, deribatzerakoan, funtzio guztien deribatuak, horle metodo horren bitartez, izan behar da posible kalkulatzea. Baina, klaro, hori dana gure aurreko egin da daude. Orduan, guk egingo duguna izango da, bakoitzaren deribatua ezagututa, ez dugu egingo hau, prozesu guzti hori, kasu guztietan. Bakarrik frogatzeko dakigula manejatzen hau, ariketaren baten, izango da eskatu, deribatu hau kalkulatu definizioaren bitartez. Eta holan eskatzen bada, prozesu guzti hau egin behar izango duzu. Bestela, deribatuak zuzenean kalkulatuko ditugu, tabla baten barruan agertuko dira funtzio bakoitza zelan deribatzen diren, eta hori erabiliz egingo dugu. Bueno, zeuk orain praktikatzeko, alduzu erabili beste funtzio hau, ariketa hau egin, ez egin dana, segero hemen eskatzen da deribatua lortu ondoren egiaztatzea aurreko ariketan agertu diren balioak metodonen bitartez gero ordeztuz aldirela konprobatu, nahi baduzu egin, horrez, ez pasatzen, daukazu beste hau eta beste hau, hirurak. Nahi baduzu, egingo dugu hau hemen, pizkat berri du, zatikiak agertzen direnean, komplikatu egiten delako apurtxo bat kalkulua eta egia da, igual beste batzuk egingo dabe, A erabili beharrean, X erabiliz denbora guztian. Niri berdin dozt, dena ni jarrituko egiten arekin. Orduan, F'A da limite FA gehi H ken FA zati H. Orain, lehengo bezala, FA kalkulatuko dugu, eta moten dago, iru zati A ken bi, eta F A gehi H izango da, iru zati A gehi H ken bi. Hauek ordeztuz, hor, geratzen da. Limite H0 danean, iru zati A gehi H ken bi, ken iru zati A ken bi, zati H. Goian, izendatzaile komuna egin behar du, eta da bien biderkaketa. Eta geratzen da. Limite H0 danean, goian. Iru bider A ken bi, ken iru bider A gehi H ken bi,
zati AGH kenbi bider A kenbi eta zati H. Goikua simplifikatu eta konturatzen bazara goian H barik dagoen guztia desagertuko da, beira, geratzen da, limite, bakizu edozein momentutan pelikulari pausa emon, eta zuk izango duzu jarraitu aurretik, eta gero, emon, ea bardin egiten duzun edo ez, konprobatzeko, bale? Bueno, orduan goian geratzen da. Irua ken 6, ken irua, ken iru H, gehi 6. Zati, A gehi H ken bi, A ken bi. Orduan, irua ken irua desagertzen da, minus 6 gehi 6 desagertzen da, eta orduan, hauek zatikiak, zatiki bakar baten idatzita, geratzen da. Limite, minus iru H zati. A gehi H ken bi, bider A ken bi, bider H. Eta hemen berriro, hau, honeaz, simplifikatu. Orain, ordeztuz, H-ren ordez, 0 ipiniz, geratuko da. Minus iru zati, A ken bi, berbi. Orduan, emaitza, F'(A) da minus iru zati A ken bi, berbi. Edo, X idazten baduzu, F'X izango da minus iru zati X ken bi, berbi. Bale? Bueno, para aurretik, lehen etorri danati eta esan duzte gorantziak emoteko. Bueno, orain, zuk izango duzu egin, hau ez baduzu egin hau, zure kontura, eta beste hau. Beste honetan, arazo bakarra da, A gehi H berriru egin bera izango duzula, eta berriru bat artailaren bitartez egin, edo bestela A gehi H, bidera gehi H, eta gero bidera gehi H egin berriro. Bueno. Zeuk ikusi izateko zeintzu da zen emaitzak, hemen daukazu hau, eta behar baduzu, para, hemen daukazu emaitza finala, eta azkenengo horretan, hemengo emaitza finala hau izango da. Bueno, orain parengo dugu. Bueno, jarraituko dugu, lehen esan dut, funtzio derivatuak, hau da, F'X, kalkulatzerakoan, ez dugula beti erabiliko prozesu hau. Erabiliko dugula tabla bat. Bueno, tabla hau, hauze tabla da. Bueno, honen moduko tabla asko gongo dira. Hau da, nik egindako bat, ez da niria, baina, bueno, da nik erabiltzen dutena. Eta, igual, arraro ingo zaizu, amengo guztietan, U agertzea, denetan. Bueno, U hori, erabiltzen dut, gero, urrengo gaian integrazioan ere, erabili behar delako, eta nire ustez kalkulak eta formulak simplifikatutzen dira nahiko. Bueno, fijaten bazara, tabla honetan, agertzen dira, alde batetik. Hemen. Zelan deribatzen diren eragiketak, hau da, bi funtzio batzen baditugu, deribatua egiten da deribatuen batuketak eginez, bidertzen baditugu bi funtzio, bere deribatua da lehenengoaren deribatua bider bigarna deribatu barik, gehi lehenengo deribatu barik bider bigarna deribatua, zatiketarena, hemen daukasuna,
Zatiketarena ere, hemen, basati F, pizka simpleago, aplikatzen badugu aurreko formula ere hau geratuko da. Eta hau azkena, da katearen erregela. Katearen erregela. Hemen oinarritzen dira, hemen agertzen dira zen beste guztiak. Bigarren zati honetan, agertzen diren deribatuak dira funtzio mota bakoitza zelan deribatzen den. Hau da, berredura bat zelan deribatzen dugun, logaritmo nepertar bat zelan deribatzen den, beste logaritmo bat zelan deribatzen den, ber u esponentziala zelan deribatzen den, da zenbaki fijo bat, 2,7 piko, eta hori deribatzen da olanik, eta gero hemen agertzen da beste esponentzial guztiak, hau da, a izan da beste zenbaki bat. Sinu zelion deribatzen den, tangente, sekante, arkosinu, arkotangente, erroa, n-garren erroa, bueno, danak. Formula hauek dira erabilipera izango dituzunak deribatuak egiteko. Hauze, okerrezpanago euki behar duzu. Denaen, aneri mongotzat, esangotzat, zeuri emoteko bat. Jasoko duzun horri aldean, atzeko partian agertzen dira urrengo gaian integrazioan erabiliko ditugun formulak ere bai. Horren bide batez bai dituzu biak. Así que zaindu horria. Bueno. Hasiko gara, hauek deribatuak aplikatzen, hauek formulak. Zuk euki aurrian, eta nik engoten izango da sortu horri aldetxo bat, eta hor jongo gara ipintzen deribatuak, bale? Horri alde zuri baten, eta hasiko naz egiten deribatu errezak. Adibidez, fx bada polinomio bat. 3x karratu, ken 6x, gehi, 7x per bost. Hau, polinomio hau, aldugu trata hiru funtzio desberdin batzen eta kentzen direnak. Eta orduan, zelan deribatua egiten da zati bakoitza deribatuz, honen deribatua lortuko dugu egitea 3x karratu deribatu, ken 6x deribatu, eta gehi 7x ber bost deribatu. Gero, hau, ez duzu erabiliko zeuk hau parentesiaz prima, ja zuzenean deribatzen da. Zelan deribatzen da berredura bat. Ikusten baduzu, egoan u ber n eta bere deribatua zan u' bider u ber n-ken bat. X-az idazten badugu, hau da, u izan da x, x ber n, i' geratzen da x' eta x-aren deribatua da bat, bider x n-ken bat. Eta bider n. A ber, formula txartu indot, así que berrian gotut. A ber, berredurak deribatzeko berretzailea baja itzen da bidertzen, eta bat gutxiago ipintzen dugu goian. X ber 7 da 7 aldiz, x ber 6. Eta alboan badago zenbaki bat bidertzen, zenbaki hori mantentzen dugu bidertzen. Orduan, honen deribatua izango da. Bi bidertzen bideriru 6 x ber bat, ken x-a ber bat dagoenez da 6 bider bat eta x ber 0 hau bat denez geratzen da 6 gehi 7 bider bost x ber lau. Hau da, 6x ken 6 gehi 35 x jolin, 35, 37 datzi. 35 x ber lau.
beste bat. Fx, beste polinomio bat egiteko, Fx berdin 6x berriro, ken 2x karratu, gehi 121. Bueno, jakin x-ak ez daudenean, bere derivatua 0 izango dela. Hau da, honen derivatua 0 da. Orduan, f' izango da 18x karratu, ken 4x. 3 bidertzen 6az eta 2 ipini, 2 bidertzen 2az eta 1 ipini. Ikusten duzunez, polinomiak oso horrez derivatzen dira. Bale? Bueno, orain, jarriko gara derivatzen biderkaketaren bat. Fx berdin x karratu bider holanik. Bueno, ba. F' izango da. Bueno, hemen beti aldugu bidertu, eta gero polinomio bezala, baina jakiteko zelan derivatzen den biderkaketa bat, tablan begiratu zein dan, eta da, f' bider g, hau da, x karratu prima bider x berriruken 6 derivatu barik, gehi, x karratu derivatu barik, bider x berriruken 6 derivatuta. Orduan, geratzen da, 2x bider x berriruken 6, gehi, x karratu bider honen derivatua. Eta horren derivatua da, 3x karratu, ken 0. Hau, garatu beharko duke. Eta geratzen da, 2x berlau, ken ama 2x, gehi, 3x berlau. Hau da, 6x berlau, ken ama 2x. Bale? Bueno. Orain, nahi baduzu, alduzu egin, saiatu egiten mentzat, 271 garren horri aldean agertzen diren, uste dut horra agertzen dira 12 derivatu egiteko. Hemen dituzu baten emaitzak. Hemen ebazpenetan agertzen diren, CD-an agertzen diren ebazpenak, ez begiratu bakarrik emaitza, azkenengo emaitza. Hirugarren kasuan, emaitzan txartoan eta faltatzen zaio berbi hemen behia. Daukazu lehenengo lauak, hurrengo lau, eta hurrengo lau. Bueno, guzti hauetan, alduzuki arazo txiki bat, guk ditugun formulekin, bai logaritmoen formula, ze hemen agertzen da, dala basatin depertar bi, eta guk erabiltzen dugu bider logaritmo bi oinarriko e. Gauza bera da, hau eta basati depertar bi. Orduan, bat edo beste alduzu erabili. Guk jarraituko dugu erabiltzen hau. Baina berdin dutzu. Aste santurako, nik esan diet, hurrengo orrialdean agertzen dira 13tik ez dakit eta bostera edo beste 12 bat derivatu, eta gero 282 garren orrialdean ariketetan agertzen dira, hor agertzen da, ez dakit 15 garren ariketa da, ze liburu ez dako tamentxe horrian, agertzen dira ariketa batzuk, orrialde horretan eta hurrengoan dizenak funtzio hauen derivatua kalkulatzea. Hore dira juteko egiten oporretan. Nik uste dut esango zat aneri edo, baina elkartu berbasari ere bai biologia egiteko taldean, biologiako lan egiteko, esan egongo txarto elkartzea zuaz, derivatu hauek egiten juteko edo zu beste batea zein nahi izateko. Bueno, ondo pasa oporrak. Gero arte.